Kaixo, egunon. Mikrofonoa zeloarekin lotu behar izan diate, lehen bakizu bertsolariak gizonak izatez aparte haundiak, sudur luzeak eta belarri haundiak izaten ziala. Nik sudurra bai, baina belarriak ez ditut ere datu, eta beraz, hola xemoldatuko gera. Esan behar da, bertsolaritzan eta bertsolaritzaren inguruan gabiltzan emakumeok, ez bakarri bertsolariak, baizik gai jartzaileak, antolatzaileak eta bar, lehenengo aldiz, beraien artean elkartu ziala 2003an. 2003 arte inoiz ez ziren elkartu bertxotan ari diran emakumeak beraien artean. Ni orduan oraindik ez nintzen bertxotan ari, baina 2003an askizun elkartu ziren emakume haiek sentitzen zuten zerbait falta zitzaiela bertsolari osoak izateko. Inkontzientziatik elkartu ziren, baina hauek ziren konpartitzen zituzten emozioetako batzuk. Ezin zutela bertsolari izan, etzekitela bertsolariak, gizonezko bertsolariak imitatzen, etzeuzkatela holtzan baloratzen eta exigitzen diran ezaugarriak, ahots sendoa, kontundentzia, erantzuteko azkartasuna, lotxagabekeria, lehiarako grina hori, arrazoi sendoa, grazia, etzian grazioso sentitzen emakume haiek, eta pentsatu garai hartako emakumerik helduena gaur egun plazetan ari dan bertsolaririk zaharrenak emakumezkoak 2018 urte dauzka. Orduan, orain dela 10 urte, 2030 urtetik berako emakumeak elkartu ziren. Eta beraiek sentitzen zuten askoz ere gehiago zirela eurenak, adibidez kezkak, zalantzak, beldurrak, galderak, ezinak, seriotasuna, gai serioetan, gai sakonetan, hausnartzeko gaietan oso eroso sentitzen ziren, baina bertsolaritzan asko baloratzen diren adibidez humorean, kopletako saiotan, puntu erantzunetan, puntutan aritzeko ariketa horietan, segurtasun falta handia sentitzen zuten. Gainera sentitzen zuten, gai importanteak, gai handi eta unibertsalak, ez zitzaizkiela hainbeste interesatzen eta gainera ez ezagutza zeukatela haien inguruan. Politikaz, gizarte gaiez, kirolaz, etzekitela inbeste, eta horiek zirela plazetan gehien baloratzen ziren gaiak. Eta beraz, nola egin aurrera bidea, gainera zuek pentsatu, garai hartan bertso saio bakoitzean gehienez emakume bat jartzen zuten. Saioko emakumea, bai? Orduan, emakumeek emakumeen artean ez zuten behin ere kantatzen. Gaur egun hori pixka bat aldatu da, eta askotan edo batzutan behintzat ikusten dira saio batean bi emakume, emakumez osatutako saioren bat egiten da martxoaren 8an eta azaroaren 25an, hortik kanpo oso gutxi. Eta beraien sentsazioa zen, gizonezkoek onartzen zituztela, ez zituzten gaizki tratatzen, baina beraien munduan leku egin arren, beraien munduari ez ziotela lekurik egiten, eta emakume hauek eurek ere ez zutela asmatzen beraien munduari leku egiten bertsolaritzaren eremu zabalort. Orduan, lehenengo topaketa hartan, beraien sentitzen zuten zeuzkaten ezin edo zailtasun horiek beraien izaeraren kontua zirela, bai? Baina hitz egiten hasi eta konturatu ziren denek konpartitzen zituztela edo gehienek konpartitzen zituztela haietako asko. Eta orduan pentsatu zuten, agian honek badauka emakume bezala izan dugun eraikuntzarekin zerikusia. Ez da gure izaeraren eta pertsonaren kontua bakarrik. Eta bapatean konturatu ziren gauza batekin. Ez zirela neutroak. Emakume guztiok hasiera bertxotan neutroak bagina bezala. Guri ikastetxeetan saldu diguten ideia da, bueno, danok bateran, eskatan mutil elkarrekin ikasi dugu, inoiz ez digute debekurik jarri, nire inork ez dit esan ezin zara futbolari izan edo ezin zara bertsolari izan, ez digute obligaziorik jarri, nire inork ez diate esan depilatu egin behar zara, baina eraikuntza bat izan dugu. Eta bapatean konturatu ginen, gu ez ginala neutroak, baina ez gu bakarrik, ez gu, ez entzuleak, ez gaiak, ez humorea, ez hitzak, ez zer ez dala neutroa. Ez dago anekdotetarako tarte handirik hemen, baina usteet asko zore guetan ulertzen dela, eta adibidez kontatuko bizuet, orain dela bi edo hiru urte, Jon Maiarekin egin nuen saio bat Hondarribiko
elkarte batean, Jaizkibel konpainiak antolatutako saio batzan, karnabaletan. Festa giroko saio bat, edade media izango zen entzulena 40 urte ingurukoa, esan edet etziala errez lotxatzeko adinean zeuden pertsonak, eta danak zeuden mozorrotuta Jon Maia eta biok ezik. Eta atera ziguten olako maleta handi bat, ba, txapelak, objektuak, pelukak eta denetik zeuzkana, ba, aukero hiek jantzi edo objektu hoiei kantatzeko, eta umorean ari ginean kopletan elkarrekin. Eta bapatean, objektu guztiaien artean, vibradore bat agertu zen. Eta orduan hasi ginean kantuan vibradoreaz, zakilaz, sexualitate maskulinoaz, eta konturatzen zera, zakilaren inguruko txisteak ez dira inoiz bukatzen. Danok dakizkigu, ez dira inoiz bukatzen, eta gainera danok ulertzen ditugu lehenengo kolpean, bai? Eta alako baten, nik kantatu nun kopla bat, eta zan, egongo gara askatasunean, zakilaz adina txiste aluaz egiten ditugunean. Eta batean, isiltasuna. Eta Jon Maiak segitu zuen, zantzuan, alua eta isiltasuna zen sakonagoa. Ta, nik alua eta ia isiltasuna zen beltza, zantzuan, buf. Eta jendea konturatu ginean, ez zala deser oso zegoela igual gaiaren gatik, baizik, etzekiten oso ondo zertan ari ginean. Etzekiten umorea iten ari ginean, aldarrikatzen ari ginean, parre egin bartzuten, txalo egin bartzuten, ezkerrukabila jaso bartzuten, pixkat deskolokatuta ikusten gendu jendea, ez? Ta saioa bukatu zanean, Jon Maiak esan zian, jo, 25 urte dara matzat plazatan, eta hau da alua hitza esaten dudan lehenengo aldia. Horrek esan nahi duen guztiarekin, esan nahi dut, hitzak ez dira neutroak, umorea ez da neutroa, eta umore mota batekin, bisibilizatzen ditugu gauza batzuk, eta inbisibilizatzen ditugu beste batzuk, ez? Orduan, nola gure generoa eta gure genero rolak eta umorea eta gauza guzti hauek eraikiak diran, horrek badauka alde on bat, eta da deseraiki eta berreraiki daitezkeela. Bai? Besamotzaren besotik hasi ginean, zerbait bertsolarizateko zerbait falta balitzaigu bezala, baina dana aldatu zen galdera honekin. Eta bapatean bururatu zaitzaigun galdera hau, eta da nolakoa izango litzateke bertsolaritza emakumeek garatu izan balute publikoki. Beko kuadrilla horrek garatu beharrean, goikoak garatu izan balu. Eta orduan, galdera pila bat zabaldu ziren, eta adibidez, nolako formak, nolako edukiak ibiliko genituzke ahotan, ze doinutan kantatuko genuke, ze keinukerarekin horrela kantatuko genuke? Ze lekutan, ze girotan, ze ordutan, ze izkera, ze gai, ze tonu, ze humore, ze jarrera, erabiliko genituzke. Orduan, eta kontzientzia feminista hartzearekin batera eta garatzen hastearekin batera, hartu gendun emakumetasunaren kontzientzia gabezia bat izan beharrean aukera bat bezala. Bazegolako, badagolako gai guztietan parte bat ez dena kontatu edo utxune handiekin kontatu dena. Orduan, zu kontzientzia feminista baldin badaukazu, bertsolari bezala izugarrizko suertea da, ze badaukazu esateko zerbait gai guztietan, esan gabe dagoena. Umorez, bertxotan ari garen emakumeak bi taldetan sailkatu ditugu, bi belaunalditan. Hau da, drag kingen belaunaldia. Hauek dira bertxotan hasi ziren lehenengo emakumeak, ba, orain dela, 20, 15 urte, lehenengo hasi zirenak taldetxo moduan, ordura orte ba, zeuden banaka batzuk agertu zirenak, agertu eta desagertu, baina hauek talde bezala agertu ziren. Tartean Maialen Lujanbio, eta Maialen Lujanbiok esaten du, ezaugarri jakin batzuk zeuzkaten emakumeek lortu zutela bertxotan aurrera egitea. Eta bere galdera da, kasualitatea da ezaugarri hoiek geneuzkan emakumeak bakarrik aurrera egin izana, ala ezintzen besterik. Ze ezaugarri zidan hoiek? Gorputz sendoa, ahots sendoa, arrazoiketarako gaitasuna, erantzun azkarrerako gaitasuna, Sebastian Lizasoren hizkuntzan erantzuten zioten emakumeak. Eta ez da kontua emakume horiek maskulinotzat, hau danakako txartean, maskulinotzat hartzen diren ezaugarriak bakarrik zeuzkatela. Baizik, beraien ezaugarri femeninoak holtzatik kanpo uzten zituztela, eta maskulinotzat jotzen diren ezaugarriak markatuz igotzen zirala holtzara. Horri eskerrak egin zuten bide, horri eskerrak leku bat egin zitzaien, ze jendearen impresioa zen, hauek bai bertsolariak, hauek bi potro dauzkate. Eta albo kalte batzuk ere eukizitun
horrek. Ze emakume hauek egin zutena zan, inkontzienteki bada ere, euren gorputza estali. Ez zuten inoiz, feminitate markarik erakusten. Inkontzienteki, intelektotik bakarrik lehiatu behar izateko ondoan zeuzkaten gizonezkoekin, bai? Baina, ondoren, horrekin batera, gorputza estaltzearen albokalteak dira, lehen aluarekin ikusi dugun bezala, emakumeon gorputzak, emakumeon emozioak, emakumeon desira, emakumeon seksualitatea, mundu hori dena desagertuta egonda bertsolaritzatik. Ez da inoiz horri buruz kantatu. Ondoren, bigarren belaunaldia etorri zen. Panpinon belaunaldia. Panpinok askoz atseginagoak gera entzuteko eta ikusteko. Politikoki politak gera, ez dugu molestatzen. Orduan, nik esango nuke, oraindik ere, bertsolaritzan eta tradizionalki gizonezkoen munduak izan diran eremu guztietan sartzeko, ze gero sartu ondoren ukalondoak zabaltzen badakigu, baina sartzeko bi bide posible nabarmen daudela. Bat, gizonezkoen eredura hurbiltzea, drakkin izatea, eta bi, patriarkatuan molestatzen ez duen emakume mota moduan sartzea, panpin moduan sartzea. Panpinek feminitate markak erakusten dituzte eta gorputza agerian daukate. Panpinokin batera bertsolaritzara iritsi ziren eskoteak, gonak, takoidun zapatak, makillajeak, ile luzeak, ahots finak, kantatzeko modu goxoago bat. Baina panpinak beti izan behar du neurtua eta hori da panpinaren korsea. Izan behar du lotxagabea bai baina lotxagabe egia ez, ausarta bai baina ez zakarra, seduktorea bai baina ez puta, graziosoa bai baina ez friboloa, orduan beti korse horren barruan kantatu behar dugu. Eta gainera, gorputza agerian jartzearekin batera gorputza kontraesan bihurtzen zaie panpinei, bihurtzen zaiguk panpinei. Ze, intelektotik bakarrik, ari zeranean, genero dikotomia ez da innabarmena. Nik uste gaur egun onartzen dela gizonok eta emakumeok pentsatzeko gaitasun berdina daukagula. Leku batzuetan onartzen da. Eta gorputza sartzen denean tartean, dan aldatzen da. Genero dikotomia hor dago. Zue pentsatu Andoni Egaina eta biok ari gara labertxotan, bi politikoren paperean Euskal Herrirako kultur plangintza diseinatzen. Eta gu burutik ari gara, esan ez banik hau egingo nukenik, bestea hor, bueno, paretsu. Baina momentu baten Andonik esaten baldin badit, eta gona horrekin joan behar aldezu parlamentura. Ja, jarri nau, emakume bezala, irteteko oso zaila dan leku baten. Zeia, bestera batzuen definizioaren arabera hasi bartzera esaten ez, ni ez naiz bi izter bakarrik ni badaki pentsatzen, eta hori dan esaten dezun bitartean ez daukazu kultur plangintzaz pentsatzeko denborarik. Bai? Orgoian ikusten dezuen emakumea Jone Miren Hernandez da, antropologoa eta unibertsitateko irakaslea, bertsolaritza eta emakumeak ikertzen ari dana. Eta berak bereizten ditu behatzaile legitimoak eta legitimitaterik gabeko behatzaile irrazionalak. Orain arte, bertsolaritza ikertu dutenak izan dira batez ere bertsolariak eta batez ere Andoni Egaina eta Jon Sarasua eta Joserra Gartzia ikuste dituzue hor, hauek egin dute bertsolaritzari buruzko gogoeta, liburu gehienak beraiek argitaratu dituzte eta bueno, oso baliagarriak noski eta beraiek bertsolaritza definitzen dute edo bertsolariaren tresnatzat hiru hauek hartzen dituzte. Arrazoia, oratoria eta komunikazioa. Hauei deitzen die Jon Emilien Hernandezek behatzaile legitimoa. Nolabait, beraien diskurtsoaren aritik bertsolaria da esaldi horren arabera funtzionatzen duen figura. Egixe da neuk ikusi dodalako. Bai? Hortik kantatzen du, nolabait, ikusi dut, eta nik esaten dut ikusi dudana, eta horri buruzko iritziak ematen ditut. Eta Jon Emilien Hernandezek esaten du, emakumeen ekarpena bertsolaritzan besteak beste, eta batez ere Maialen Lujanbiorena ikaragarrizko milagroa dalako, Maialen Lujanbiok egindun bidea, eta da, izan dela hiru tresna hoiei beste hauek gehitzea. Emozioak, barne bizitza eta empatia. Eta horrek bilakatzen ditu emakumeak legitimitaterik gabeko behatzaile irrazionalak, ze emakume hauek askotan kantatzen dute postura hontatik. Egixe dan neuk sentitu dudalako, edo ez dakit egixe dan, baina neuk behintzat sentitu dut. Orduan,
Gatoz, Simone de Beauvoirrek aspaldi esan zuen hortara, ez? Emozioa politikoa da, pertsonala politikoa da, eta emakume emozionalak arriskutsuak dira, kontrola ezinak diralako. Ze arrazoi bati, arrazoi hobe batekin irabazten zaio, baina emozio bati beste bat jartzen zaio ondoan, bai? Imaginatzen dituzue bertxotan, jarri dugu, bueno, irudi hauek jarri ditugu, parregoria ematen du, arraro egiten dalako, baina adibidez, gizonezkoen kasuan, ba hori izan ziteken Jose Agirre, hau izan daiteke Andoni Egaña eta hau izan daiteke Xavier Silveira. Gizonezkoen eremuan, oraindik ere, zulo asko daude betetzeko, esango nuke, ardatz horizontala jartzen baldin badugu drag king eta drag queenen artean, eta ardatz vertikala klase piramide horren arabera, bertsolari gehienok kokatzen gera goi erdi mailan, gaur egun bertsolari gehienok gara unibertsitatetik pasatakoak, langintza liberaletan ari geranak edo artistikoetan, eta bar orduan, zulo asko daude betetzeko, baina emakumeen kasuan askoz ere gehiago. Singularitate oso gutxi geranez, 115 baino ez, ba, emakume mota diferente asko daude oraindik, marraztu gabe daudenak, bai? Ebentzat lehenengo pertsonan. Ze Euskal Herrian, orain eta hemen, oraindik zer da bertsolari normala izatea? Zein da kanona? Ba, kanona da gizonezkoa, gipuzkoarra, ezkerra bertzalekoa, heterosexuala, klase ertaina altukoa eta intelektuala, bai? Josune Muñozek esaten du, kanona gainera ez duela instituzio bakarrak sortzen, normalean instituzioetan gizonezkoak egoten dira, baina ez duela gizonezko bakarrak ere sortzen, ez? Gauza bat da autorea. Autore, adibidez, Maialen Lujanbiok lortu du emakume izan da autore izatea, bai? Baina hori ez da langa, bakarra. Gero hor dago, bertsolaritzaren kasuan, merkatua antolatzaileak, ez? Ba, literaturan izango lirake ba, editoreak eta abarrez. Orduan, Maialen Lujanbiok lortu du antolatzaileentzat interesekoa izatea. Bigarren langa hori ere pasatu. Hirugarrena da kritikarien langa. Langa hau emakume askok ez dute pasatzen, ez? Literatura femeninoa eta horrelako bigarren mailako etiketak sortzen zaizkie, bigarren maila batera eramateko, baina Maialen Lujanbioren kasuan kritikariek, gure kasuan epaileek, txapela jantzi zioten eta lortu du hirugarren langa pasatzeare. Eta gero hor dago, laugarren langa, nire ustez oso importantea da, eta da irakaslearena edo transmisorearena. Eta hor daukat nik zalantza, eta kezka, ea Maialen Lujanbioren bertxokera eta aportazioa analizatuko, ikertuko eta transmitituko dan, Andoni Egañarena edo Xavier Amurizarena transmititu dan beste. Segure belaunaldiko guztiok ikasi dugu bertxotan Andoni Egañaren ereduaren arabera. Dan ikuste Maialenen ekarpenean daudela gauza interesgarri pila bat, gehitu altzaizkionak Andoniren eta Xavier Amurizaren ekarpen hoiei. Eta esan dizuet 115 gerala, baina askotan daukagun sentsazioa eta kazetariek itxuraz daukaten sentsazioa da ikaragarri pila gerala. Ja, ez dakit, ez, gizonezkoak janditugula eta ja hemen dana eginda dagola, askotan sentsazioa da, jo, zenbat emakume ensaioak, bertso kabaretak, danetik dago, eta hau, ba ez dator errealitatearekin bat, esan dizuet dan bezala, plazetan oroar 115 edo izango gera, eta hauek dira azken txapelketetako 100-ekoak. Hau da, ez ditu Izagirre, kazetaria eta bertsolaria, naiz eta azken boladan plazetatik erretiratua dagoen, eta berak sortu zuen terminoa da emakumera batua. Izugarrizko argitasuna daukala iruditzen zait niri. Emakumera batua aldarrikatu zuen, lehen esan bezala, umore normala gizonkera batuan egiten zala adierazizun. Umore normala bezala normaltzat jotzen ditugun edo neutrotzat jotzen ditugun gauzarik gehienak, askotan izaten dira maskulinoki markatuak, bai? Eta esaten zuen horrek etzigula usten ez emakumeoi, ez gizonei, ze gizonkera batuan ez da gizonen, gizon guztien, hizkuntza da, gizonkera hegemoniko hortan, orduan, hizkuntza hortan ez ginalakabitzen emakume asko eta gizonezko asko. Eta orduan berak aldarrikatzen zuen emakumera batua. Emakumera batua da, emakumeok publikoki konpartituko dugun, publiko orokorrarekin, gizonezkoekin ere bai, konpartituko dugun kode bat eukitzea. Bertsolaritzan estereotipotatik funtzionatzen dugu, orduan, importantea da zakilari buruzko txiste interminableak egotea. Danok bapatean ulertzeko zertaz ari geran. Baina, emakumeok ere behar dugu eremu pribatutik ateratzea gure umorea, eta danok ulertu alizatea, bestela askotan gure intentzioak utxean gelditzen dira, bai?
Horregatik, eta ja amaitzen jungo naiz, oso garrantzitsua iruditzen zaigu bitartekari espezializatuen beharra. Hau da, bertsolari feministak egotea edo kontzientzia antisexista bat daukaten bertsolariak egotea gizonezkoen eta emakumezkoen artean oso importantea da, baina horrekin oso gutxi aurreratuko dugu espaldin badauzkagu aurrean gure intentzioa eta gure alegina ulertzen asmatzen duten entzuleak edo epaileak edo gai jartzaileek ez badute kontutan hori hartzen, ez? Gaur egun txapelketetan oso oso emakumezko epaile gutxi daude. Ia danak gizonezkoak dira, beti. Orduan, askotan lehen aipatutako kanonera pasatzeko langa hoiek, ba, eskutukoak dira, eta ematen dudana egina dagoela, baina estrakto bakoitzean badaude olako muga ikusezin batzuk. Eta bukatzeko, bertxotan amaitu nahi nuen, saioa, orduan, bertxo guztiak berdin bukatzen dira, animatzen baldin bazeraten erekin batera kantatzera, maite ditut denak. Emakume zuzenak, okerrak kirtenak, monja txintxoak eta zerrama irtenak, itxusiak politak, atletak errenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Langileak alperrak lanik ez dutenak, tuntunak mediokreak klaseko lehenak, ale desegokiak andretxit gorenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Ama onak ta txarrak, ama ez direnak. Lurrera jausi arte, mozkortzen onenak. Ta umeen merienda, usaina dutenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Lotxatiak, ausartak, argalak gizenak, iletxuak, soil-soilak, mari mutilenak, katemeak, gorilak, panterak zezenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Markesaren alabak, neskame gizenak, printzesak ta sorginak, ogroak sirenak, maritxuak Bartolo itxura dutenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Lehen munduko emeak, kapitalistenak, lurrusaia daukaten andre indigenak, zuri gorri horiak, beltzetan beltzenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Eskerrik asko.